Zure jakituria hor nolabait ere partekatzen ari zarelako. Bai, zalantza barik. Nik uste dute, hau, bai zientzialarien da teknologoen muinetariko bat da probatzea, esperimentatzea eta ikertzea, eta hori da gustuko dudana. Bide laguna GPT-3 delako hori izan duzu. Bai. Ez dakit oraindik ere gehientxenok ba ote dakigun adimen artifiziala berez zer dan, eta GPT-3 hori zer dan, ez? Nik lehen esan dut, tresna bat, tramankulu bat, ez da gauza abstraktu bat da, ez? Ez dauka inon soporte fisikorik eta ez ezer. Ez, da hizkuntza iragartzeko teknologia bat, egiten duena da, bueno, eredu bat da, iturri askotatik edan duen eredu bat da, eta, bueno, zuk tekstua idatzi eta berak erantzun egiten du. Adibidez, hasi nintzen probak egiten, Donald ahatea eta Donald Trumpen inguruko, ba, eztabaida bat, nahi nuen, eta arek erantzun egin zidan. Eta horrelako gauzatxoak eskatu ahal dizkiozu. Izan ere idazle ezagun batzuk gero esaten da beti atzean beltz bat edo badutela, ez? Benetan eleberria edo zeinek idatzi duen, gero haiek izena jarri, ez dakit hau zure beltza izan den, GPT-3 hori. Bai, zuri beltza. Zuri beltza, ze aitortu diozu berari, egiletza ere bai. Bai. Baina ez dakit bien arteko elkarrizketa hori nola izaten dan, ez? Burura datorkigu Siri edo dana dalakoari, ez? Guk esaten diogunean, Siri, bilatu hau, edo zuk ere antzeko zerbait esaten diozu. Bai, hori da, eh? Zuk esaldi bat egiten duzu eta adibidez, olerki bat eskatu beharrean, GPT-3 diseinatu dezadazu, ez dakit, dieta bat, 7 egunetarako, eta ez bakarrik hori baizik eta, esaidazu zer erosi behar dudan, merkatari zentru batera banoa, esaidazu zer erosi behar dudan, ze kostu izango dudan, dena horrelako ariketak egin ahal dozuz, bai. Eta batzutan asmatzen dut, aste batzutan ez. Alegia, Beste batzutan. esperimento batzutan oker ere ateratzen da, ze jakin badakigu bertsolari txapelketarenemaitzarengatik ere galdetu zeniola, eta erantzuna ere halakoa izan zen. Bai, erantzuna, bueno, fake izan zen, erantzuna, ez dago internetera konektatuta, hori bai, da 2021 bateko eredu bat, orduan gaur eguneko notiziak eta ez dauzka. Orduan fakea izan zen erantzuna, Bai, ez da? fakea, fakea. Bale, bale. Ze beste esperimenturik ere egin duzu, esate baterako Samuel L. Jackson jarri duzu, ez da, Bilboko gidari amorratu bat bezala, ez? Bus turistikoetan eta ibiltzen direnetan, edo Durango azokaren gaineko sitcom bat sortzeko ere eskatu diozu. Bai, eta nik uste dute, ez, gaur egun ez dakit, gidoilariak eta horrelako tresnak erabiltzen badoazen, baina hasiko dira. Hau da, nik uste dute idazle asko hasiko direla editore lanetan, probak egiten, ideiak hartzen, eta bai, horrelako teknologiak erabiliko dituzte. Eta hori berez zer da, ona edo txarra? Ze makinek gizakia ordezkatuko duten momentuak, ez dakit beldur pixka bat ez ote digun eman beharko. Bai, ez dakit. Nik, filosofoentzako utziko dugu galdera hori, baina uste dut, ordezkatu baino, ba, beste aukera gehiago ematen dizkizula. Erraminta bat, tresna bat izan Tresna gehiago. daitekeela, ez da? Bai, bai. Ze esan dugu, batetik olerkiak egiten ibili zarela horrekin, baina ez hori bakarrik, ze hitzak aparte, irudiak eta ere osatu dituzu, eta horri esker podcast bat sortu duzu, eta hau ere noski, nola ez, ba, orain beti izango duzu lehenengo izatearen ohorea edo, ez? Bai. Ba, historia liburutan, Bai, hortxe zure podcasta ere halaxe pasako da, ez da? 2.0, hain zuzen ere podcasta badelako adimen artifizialan oinarritutako lehenengo podcasta. Bai, ni podcast mundua da asko 0 eta bat, gustatzen zait. Bai, gaizki 0 eta esan dut bat. izena. Bai, 2.0 bada. Bai, ez. Bai, gustoko doaz, podcastak eta esan nuen, ba, beitu, zergatik ez dut grabatuko podcast bat, erabaki nuen, gidoiak eta, ba, GPT-3rekin, idaztea, eta, ba, bueno, lau atal publikatu ditut, bosgarrena grabatuta dago, edizio lan pixka bat behar du, eta atal bakoitzaren, episodio bakoitzaren irudia be adimen artifizialak, sortu du. Hori da, orduan teknologia berdinak, olerkiak idatzi dizkizun teknologia berdinak egiten ditu ere irudiak eta aukeratu. Beste bat da, beste adimen artifizial bat da, kasu honetan Stable Diffusion deitzen da, baina badaude hainbeste adimen artifizial irudiak eta sortzeko, eta hor ere badago eztabaida polita. Eta.